Bita etxea du izena eta etorkizuneko etxea da. Behar duen energia sortzen du, ekologikoa da eta ingurugiroa errespetatzen du. Ean dago kokatuta Busturialdean eta Astei turismo guneko ostatuetako bat da. Kontsumitzen duen energia baino gehiago sortzen duen estatuko lehen etxe bizitza da Egoin enpresaren eraikin hau. Eta Euskadiko lehen ostatu jasangarria da Bita etxea. Esta es la primera casa que se construye en Euskadi teniendo en cuenta unos parámetros de sostenibilidad. En esta casa tan innovadora resaltamos lo que es la parte ecológica y lo que es la parte energética. Baina nola ekoizten du energia? Bita etxeak ura berotzeko erabiltzen dituen 29 eguzki panel ditu. Zoru erradiatzailea, punpa geotermikoa eta putzu kanadarra. Azken honen bidez neguan airea berotzen da eta udan hoztu. Gainera euri-urak bildu eta lorategi aurreztatzeko erabiltzen ditu. Lehenengo eta bat guk egin duguna zer da etxea oso ondo orientatu, ahal den energia solar gehiana aprobetxatu etxea berotzeko. Bigarren puntua izango zen aislamentu egokiak eta kantitate handian erabiltzea. Hirugarrena izango zen etxea ondo estanko bihurtzea. Zer lortu behar zen etxea sistema bat, ventilazio sistema bat, eta sistema ventilazio horrek lortzea aire egoki bat edukitzea. Bita etxeak ukimen pantaila bat du eta bertan etxeak duen estazio meteorologikoaren datuak jasotzen ditu. Hala nola etxe barruko eta kanpoko temperatura eta hezetasuna besteak beste. Gainera etxearen energia ekoizpen eta kontsumitze datuak ere ematen ditu ukimen pantailak. Proiektuak martxan daraman denboran, zer nabarmendu dute bertan egon diren erabiltzaileek? Cuando he preguntado a los clientes que han estado aquí alojados qué es lo que les ha parecido la Casa Bita y qué es lo que destacan ellos, me he sentido gratamente sorprendida, porque una de las primeras respuestas era la naturaleza. Otra era el futuro, revolución verde, bajo consumo energético, y si me preguntas a mí, pues yo te puedo contestar que sería armonía y equilibrio entre todos los elementos que hay aquí. Bita etxe ekologikoa arrakasta handia izaten ari da. Este verano tenemos ya la casa completa, el tipo de gente que viene, la mayoría son extranjeros. Y bueno, es gente que viene durante una semana a descubrir cómo se vive en una casa con estas prestaciones. Eta guztia aritze, zartadiz eta eukaliptos osatutako lorategi mardul eta ikusgarria zinguratuta, Urdaibai erreserban. Bita etxeaz gain, Asteiko etxeak izeneko landa etxeen konplexuak Okana etxea, etxe handi, Sabai eta Garaixe eraikinak ere baditu. Asteira bertaratzen diren bisitariek Euskadiko landa etxeetan aitzindaria den ur zirkuituaz gotzatzeko aukera ere izango dute.